baina zure aikite ben inoz aberri egunera joan zan, ez da? Bai. Nora? Jote zoan, Iruña da, hemendik jote zoa zen, bera, lagun Muritza. Jon Muritza? Honen da biziaguru. Marcelo orduen? Bai, Marcelo. Horre, oinezio jote zoa zen. Hemendi. Iruña, ordu medizio betxo, kotxe betxo da. Ni txikitxe netzen dien, hemen kaminuen etxonduen furlan egin zuen. Euri irukotxe pasatzen zozen. Praktikantiena, medikuena da beste bat. Eta Iruñara joan zua zen, Bai, eta bulta gero barri da. Mendia. Eta Iruñan zego zer pasatu jakien edo, ez? Ez ari zen arrapatu ez ere? Ordu eso, zuerteko, esto derri horra surte zare piki jobe. Baina, juten dana beti zen goza, riezu,